Zergatik nahi dugu euskaraz bizi? Hala galdetu genion geure buruari. Euskera maite dugulako, pentsatu genuen. Bai, maite genuen euskera, maite dugu. Baina ez beste hizkuntzak baino hobea delako, gurea delako baizik. Baina jakin badakigu euskera ez dela hizkuntza bat bakarrik. Ez da hitz bilduma edo sistema gramatikal soil bat. Zeren eta horrela izango balitz, hizkuntza berreskuratzea filologoen intereseko zerbait izango litzateke soilik. Baina ez, euskera hori baino askoz gehiago da. Badu unibertso bat bere barruan, mundua ikusteko modu propio bat. Elkar harremantzeko, elkar laguntzeko, elkar ezagutzeko, zaintzeko, barre egiteko, hausnartzeko, negar egiteko, borrokatzeko, emozionatzeko, modu propio bat. Horregatik, hitzetatik harago joatea erabaki genuen, konpromisoak hartuz, esatetik egitera igaroz. Eta egin igaro ditugu azken urteak, elkarrekin, batera, elkarri hitz eginez, elkar entzunez eta elkar gozatuz. Eta orain bide horretan jarraituko dugu, bizi eta prest, urratz berriak ematera goaz, urratz sendoak, estropezu egiteko beldurrik gabe ematen diren horietakoak. Berriz ere elkar harremantzeko, elkar laguntzeko, elkar ezagutzeko, barre egiteko, hausnartzeko, negar egiteko, zaintzeko, borrokatzeko, emozionatzeko, denok batera aurrera egiteko. Euskera hitzetatik harago joan dadin, bere unibertso osoa aiaraldean zabaltzen jarraitu dezagun.